Jon, Aitor, familiko txikinak zeate eta zuen aurreneko lana ondo bete zue. Zorionak! Aurten Usurbilen 31 entitatek baino gehiok eman dute izena Euskaraldian parte hartzeko. Azkeneko hilabetetan indako lanak emaitza onak eman ditu. Bai. Aurreneko aldi izateko, ondo dagoela esango nuke. Uste baino jende gehiagorekin, izango dugu euskaraz egiteko aukera. Ba, orduan gure lana bukatu da, bazan garaia, sonekatuta nago. Ustet, oporra behar ditudala. Horten noiz da euskaraldia, azeroaren 20-tik, abenduaren 4 bitartean ez da? Ba, ordura arte, mugikorra itzaliko dut. Jon, mesedez! Hitza eman gendun toi sakratua da, euskaraldiak behar gaitu guendik. Hemendik aurrean norbanakuan izena emateko garaian gaude, ez gaude lo hartzeko. Be, guendela be urte, iguala da eta. 16 urtetik gorako entzat, belarri prestao bizi jokabideak, eta bar, eta bla, eta bla, eta bla. Guendela bi urte, kiston txapapila sartu genitxun, eta urten iguala da, jendiengo du txapa jarri eta ibili munduan, zingo guauxe. Hortxegakoa, Jon. Dena dakigu, zer egin behar den. Baina ez dugu egiten. Amo ostegunez, euskeraren erabilera, areagotzeko azmoz egindako, ariketa soziala dau. Ondo esan, Aitor. Jon! Zure jarrerak genetikako lege guztik hankazgora jartzitu. Ez tezu familiko ematen. Zaldakizu, aurten 16 urte bete behar dituzten gaztiak. Euskaraldian parte hartzeko aurreneko adile izango dutela. Haieke jakin beharko dute bat nondik noa dihoazten rolak. Eskubide dakate, azalpenak ondo entzuteko. Zenbatek, azkeneko aldin, erabilizuten txapa nahi zuten bezala, ondo ulertu gabe. Belarri prest, zer dan, eta ahobizi zer dan, ondo, jakin behar da. Ahobizik lehenengo hitza euskeraz eman behar du. Naiz eta ondokoak ez erantzuna euskeraz, baina ulertze balima dute, euskeraz jarretuko duitziten. Eta belarri prestek, bera gonbidatuko ditu berari euskeraz hitz egitea. Ahobizi eta belarri presten rola, jokaeran dago gakoa. Hori. Hortan arrazoi, jokaera, zentzuzko jokaera eskatu behar dugu. Bazian batzuk, aurrekoan, itxuragatik bakarri jazte zutela txapa. Arrazi duzue, lan ondiki dako goen dikiteko. Ikusten, ditxosozko txertu ebezelakoa zea, behan duzatoz, baina goen dike gara ez iritsiko zea. Norbanakuak izena mateko, azaroan 19 jaute azkeneko eguna. Ez gaude, lo hartzeko! Oida. QR kodeak, herri guztian jarrita daude. Webgunean ere, izena eman daiteke. Egun jakinetan, paperez ere, izena eman daiteke. Beraz, denok izango dugu, izena emateko nahiko aukera. Ondo, Aitor. Beraz, hitz gutxillo, ta ekintza gehiago. Az gaitezen! Eman izena, Euskaraldian!